Irati, zorionak Euskadiko txapelduna azken eguna lehian handango koloreekin eta modu berenean agur esan digauzu junior mailari, nesta ja open mailan garaipena lortu duzu, nola junda gaurko lasterketa? Bai, egia esan oso pozik, Andoainekin iten nuen azken karrera garaipenakin iztiakin, eta egia esan nahiko ondo atea naiz, baina ez guztiz ondo, hirugarren sartu naiz lehenengo zirkuitoa, eta gero bai zirkuito erditik aurrea lehenengo jartzia lortu etela, eta hortikan pixkanaka tartia handitzen ju naiz bueltaz buelta, eta gero metan diferentziakin sartzia lortuet. Aurkariak oso laburrean ikusi dituzu, lehenengo bueltarako bakarrik eta aurrera. Bueno, banekin presio gabe jun behar nula azkenian aurten temporada motxein detelako eta banekilako aurkarik horre otia zekaela, baina egia esan oso ondo aurkitu naiz eta azkenian helburua lortu dugu. Zorionak. Eskerrik asko.